Hemen txenabil, tresnatxo hau garbitzen, irabiagailua, hortxe topatuet, kaxan atzian, eta garbitu, eta, laneako ondo da hon. Nahiko zarra da baino, ondo, mira duenek. Me katxizela amar. Eharrain deu gaurkoan. Eharrain deu. Argi gabe gatu gea. Linternatxoa badak, albehintzat. Ez dakit. Honekin halko deu, saioa grabatu? Hola, moldatu beharko deu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Joel, ongi etorri, zer moduz? Eguerdion, oso ondo. Ongi etorri eta ongi etorri argila eskerrak, Hemen juntzai guzea, entxufia sartu eta danba. Ze garrantzitsuaken argila, ez da? Bai, bueno, nire bizitzan bentsa dalaxe, bai. Ibiltzea izor, ez da? Holtzetan, da leku berezitan, musikiroi argila txukun jartzen, ez da? Argila eta beste gauza asko. Bai, bueno, kontzertutan argiteknikari ibiltzen hau, estatu mailan, o Espaini mailan, eta nire eginkizunak egin badek, eszenaioak holtzak diseinatzia, argiz diseinatzia, eta gero zuzeneko dan gaiekin jiran jutia. Vale, ez bakarrikan argitasun eman, baizik eta diseinatu eta txukuneon dena bere puntxuan egoteko, ez da? Bai. Ados. Gainea artista potentekin ibiltzeaiz, ez da? Bai, bueno. Batzuk aipatzearen zenekin ibiltzeaiz. Aurten ja Mikel Izalen bira bukatzen nahi gaituk, eta Morganen birare bai, beste urte batzutan Fuel Fandango, Xinova, olako, indie panorama, Espainiko indie panorama murgiltuta zuen taldetan, han ebditzeiz Joelei, dan jutea izan atxukuntzea. Hori dek. Eta esan deken bezala ibitzeiz Euskal Herrian, estatu mailan, eta putzuan beste aldean, bai, ez da? Bai, bueno, Mikel Izalekin lehen Izal taldia zanean, bai, Mexiko, Argentina, olako, zea txiki batzuk ingenitun, baina, bueno, ni saiatzen hau galba hemen gelditzen. Vale. Ze asko liatzea lehezi, olako festivaletan ibilita zeia izango gelan egin datxea jutia, ez da? Bai. Guanja errezo, baina hasieran bai. Bueno, Joel, elkarrekin ningo jaunaek ikusiko zuen entxalada bat, uda bukatzen nahi da, entxalada jaten jarraitu behar deu, eta ikusiko zuen arroz basatiakin, babarrunakin, kukuluekin, eta ehundoko ospinetakoakin. Kiston, entxala dengo deu, eta jakingo deu Joel, nundik noa ibiltzean, zehatzi, mehatzi. Bueno, lagunak eta Joel, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gehan, entxala dauiteko garaian. Hemen aurrena osagaia pasatuko ditugu, hemen dakau arroza, arroz basatila, egozingo deula, degeo ostu, entxaladai gaitzeko babarrunak, babarrun gorrila, ja egozita dakaula, eta gero dakau hemen tipula moria, luzokerra, tomatia, aguakatia eta feta gazta. Hoi dena pusketetan ingo deu, behin egozita da honian arrozakin astuko deu, eta hoi izangoa, plateraratzeko ingo deun gaurko oinarria. Baina azpin jarriko deuna da, hemen kukuluak dazkau, eta kukuluak egingo izkiago askatu banaka, ostuak ateako ditugu, ostuak sartaitik pasako ditugu, piperrautza pixka botako zio, eta hori jarriko jau fuente handi baten, eta gero entxalada gainean jarriko zio. Eta hori gutxi balitz, pare gauzen goizkia hori da berazteko. Hemen ingo jau ospinetako bat, hemen zizkau oliba beltzak, alkaparrak, oregano pixkat, limoia, bertan botako deu dena, birrindura ere bai, azala birrinduta, eta geho jarriko zio gatza pixkat, olitxua, ligatuko jau pixkat, eta gainetikan botako zio. Eta hori gutxi balitz, ingo jau emulsio bat, feta, baratzuri, limoi, eta olio eta gatzakin bai. Emulsio bat ingo jau, eta gainean jarriko zizkio pinporta batzuk, eta gero perexil pixkatekin bukatuko jau, bale? Bueno, hau esan da, zutan ni jarriko itena de arroza martxan, eta, betu, adiz, aguakatia garbitu eta pusketak egiten jungo gaitu, bale? Emango jat bol bat, hemen juteaiz botatzen ja aguakatia daditotan inda,
Eta emendakak labana zabaltzeko, eta hor organikoa botatzeko azala eta ezurra, bale? Perfecto. Venga, ire kontu, hartuketena nik ontzi bat eba izan detena egozten gazteko. Ikusi zuen txala dagoiteko, azkenian, zutan erabili behar duen bakarra da, arroza egozteko, eta geho kukulu plantxa pasatzeko. Beste dana da, txikitu, txukun jarri, eta goxatzen jarri. Bueno, Joel, konta iguk, udan tope biliko izan, ez da? Alde bat iti bestea, pentsatzeiat. Bai, festivaletan gora eta bera ibili gaitu. Bai. Hoxe, Espainiko festival, indi, bueno... Indi bat esatekenian festival indi bat, zer dek zehazki indi? Nik uste pixat popa dala. Vale. Hola, multinazionalakin lana itestuen taldian zirkuito bat bezala. Vale. Bernabeun jotzez duen talde horietako festivala. Onde horiekin ez, baizik, eta pixka xumeokin, eta behaien kontu ibiltzeitukenak. Bai, pixka bai, nik uste bai. Vale. Eta, zehazki, zein dekire lana? Basekiat ibiltzeizela holtzak barkila jartzen, txukun jartzen, baina nundik hasteaiz? Nundik hasteaiz hau denak kudeatzeko zerrekin hasteaizan? Gu normalian talde batek, deitzeziak eta esateziak, bueno, behitu, urrengo urteko birarako nahi diau tematika honen inguruan eszenatoki batei forma eman, eta nundik hasiko gaitu, imaginau, esatezi dute, nahi deu espaziontzi bat izatea. Orduan gu estudioan jartzea, eta behitze deu, espaziontzi baten forma nola aldio eman eszenatoki bati. Estrukturak borobila jarriko ditugu, eta barruan jongo aldi maginan bezala ingo dugu. Pantalla izatea adibidez, espaziontzian, lehiatila edo... Eskotila, o lehiatila, bai. Eta hola aztegea, orduan argiakin pixkat diseinatzen da jartzea, eta aurrenengo feedback bat eukitze dut taldiakin, manaierakin... Aber gustatu zako, no ez? Aber nundik noakoa. Eta horren inguruan, aztegea ja argi programazio batzuk iten, edo... Vale, eta argi programazio hori, orduan, dana programatzen zu, ezta? Bai. Argia jartituzue, bafia jartituzue... Bai, bi sekzio ezberdin dira, guk argia jartitugu gure estudioan, eta gero soinu... Teknikari batzukin iten dezu lanare bai. Behaien arluan itegu hori, eta hoxe. Eta gero ja behin dana martxan daola, ekipoak eta hartzea, normalian Madriden pabelloi batian eta dana montau. Vale, eta horri benetako tamainokin iten deko, edo txikiagoa Aurrena irudimentziotako programa batekin ite dut dana. Vale. Eta guk estudioan programatze dugu irudimentziotako software batzukin, da ikuste dugu zuzenian nola geldituko zan. Eta oso realista ikustea, eta bueno. Oso kreatibo, gau orduan ez da, Bai. Osa, gu beti esate dugu gala unos diseñadores de interiores, baina de escenarios. Bai, nik pentsatzea da, sukaldea bezala. Sukalde bat diseinatuko jo, baina azkenian nire xarma eman berdiok, o xarma taldiak eman nahi dikenare, bai, ez da? Ire toke hori. Gero, taldiak askotan deitzea ire lana beti berezia alako, edo ire lana gustatzea alako. Ikusi hilako beste holtzetan, ire lanak, eta gero bakoitzak sakau gure toke ezberdintasun hori, ez? Eta hoxe, eta gero ite deuna da hori pabello baten montatze dudana, ensaio batzuk itea, eta ja zuzenen jiran. Eta gero ni talde batzukin ja jiran jute naiz. Osea, ja teknikari bezalare bai behaiekin jute aiz. Eta asuntuak, adibidez, diseinatzen dek, esan dekena espazontzi bat izango gauan bezala, bertara jute aiz, taldiakin, gero zenekin kudeatzen dek. Hau aldatu ingoia, asko mareatzea aldile ikitekenetikan, igual, etxekiat, abeslarikin, talde guztiakin, manaierrakin, zenekin kudeatzen dek, hau normalian. Danok, ensaio horietan azkenian danok biltze gaituk, eta hor iten digu, grabatu ite hau, ikusten di hau, eta, hau aldautuko hau, hau igual, azkarrogo izan berdik, edo mantxuogo, lo que sea. Ja, hori, segun kantuakin de bai, kantuakin lotuta, berdik, ez da, argillak eta historiak eta subidoiak eta, no? Vale. Azkenian publikoa ere pixka sentimentu bat sortu berdiok, ez da? Orduan, aurrenak guk eukitzei feedback hori, eta gero hoxe. Bueno, hoi listoak, no? Venga, bota honea, eta luzerko errakin berdin eintzak, bale? Osoikan? Bai, osoikan, bota, eta hori zuritu ingoek, bale? Bale. Zuritu ingoek, hemen lagako ja zurigailua, zuritzen dek, eta mamillakin berdin egiten dek, bale? Osondo. Bale, eta, Joel, azkenian pentsatzeiat, musikaren entzun dauki berko ekela, ez da? Osea, behaien musika, behaien kantua, segun ze kantukin ze sartu, nola sartu, noiz sartu, ez da? Bai. Hor, gauza behek diseinatzia eta jartzia martxan, baina lan handila ziok behaiekin biran juteko eta kontzertu guztia behaiekin egoteko, ez da? Bai, hori, azkenian,
gu ja ben diseinu egin da dola, programazioak itakoan behar ja girako musika zein izangoan pasatzei gue, klaketa batzukin, da, bueno, abisu batzukin daola, eta horren gainean azte gaitugu programatzen. Vale. Eta, bai, gero gutxi gora bera gira guztia, berdina izatea. Osa, aldaketa mateotea, baina, bueno, hor, improvisazioare hor sartzea pixkat. Eta hor improvisatzeken nian, adibidez abesti bat berren, beste bat abesten azten baituk, iketekia, eta abesti bakoitzaia dakat diseinatuta, bere argikin, bere estenatokia, bere... Bai, ite deuna da, guk programazio general bat ite deu, eta gero festival bakoitzean jutegea bertako argilai adaptazio bat iten. Vale. Bai, eta guk festivaletan iten deun lana hori izatea, adaptazio hori aurre araman, gutxi gora bera. Eta horra zian, gaur egun gainea, adibidez, ia talde guztiak zekatekela atzian, bueno, guztiak etzekin, baina askotan ikusten dekela atzian pantalla bat, pantalla hortan irudia juteituk, oidan ere bai zuek kudeatzen dezue. Bai, bueno, guk azkenian ite dugu pixkat produkzio lana izango baldin bazan bezala zentzu hortan, beste enpresa batzukin o estudio batzukin lan ite dugu, eta direz, ni hola, bizualak eta eskatzizkiguenean pantailantzako, dazkau enpresa batzu, Madrideko enpresa Zinskapen, izena duna, oso nadianak, eta, bueno, jende ezberdinak nite deu lana, eta talde lan bat sortze dugu. Ja. Bai, zu kontratak izango bat sinaten bezala, eta danon artian sortzen dezue hori, ezta? Hori, bai, gutxi gora, bai. Zenbat jenden artian niten dezu hori? Ego zuere, ire enpresa no ego zue zaudetena, zenbat lagun zaudete horrelkar lanian? Gu antxe gaude 3, nahoni diseinatzen da programatzen, gero dao Pablo pixkat estenografiak eta montatzeitunak, eta gero dao Nacho, Valentziko lagun bat, pixkat produkzioa eramateuna, eta, bueno, danak kudeatzeuna. Claro, lan gehiagi zingoitu zuen hartu, zuek bertan egon bertzeatere bai, ez da? Eta ordu nik ezin dekeon gira batena honean, bitan ezin nahi zatitu. Hiru kontzertu batea igual aldituzuen, bakoitza alde batea juten deko, nola iten dezuen? Ez, ite deuna da saldu. Vale. Adidez, talde batzuk ja behaien teknikariak eta behaien jendia dake, baina igual zure produktua nahi duet, eta orduan guk produktua egite dugu, saltzen dio behiei, eta behaiek eramaten dugu. Esan nola kudeatu, nola martxan jarri, eta ja... Hori da, Vale, ondo, bai. Bai. Osea, bai, zukaldari batzuk nola bestia, pintxoa beko lain bestiako lain, eta gero lagatzen guba martxan, da venga, zue kudeatu taberna, ez da? Bai. Vale. Jose, haure takitotan? Bai, hoire takitotan, haure botako jatemen organikoa. Ni botako, lasai. Eman egurra laban nahi, laban nahi egurra. Abonea, hoire horrea, eta bagitxastik, txerrik txarraka. Bueno, eta hemen, inditugu, lehendabiziko urratzak indeuna da, entxaladan, gordinik handi joazten osagai guztik, txikitu ditugu. Feta falta zaigu. Gio arroza egosita bangoa, bagarrunare bai, berta bota, eta esan dakua, lan haundilena indeu. Eta bitarte dingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale, Joel? Perfecto. Behazainea jungo gea, Iker dagoan gure zai, eta ikusiko zue, zer nolako lasaina prestatu diguen. Guazen ikastea, guantxe gaude bueltan. Buongiorno, Joseba, ciao! Bueno, ez gaude Italian ez, gaurkoan ere behasainen gaude. Iker Markindez naiz eta Kaxolako sukaldaria. Gaurkoan nola ez, errezeta berri batekin eta lasaina barazki eder bat prestatuko dugu. Zatozteineriekin. Bueno, barazki lasaina. Bai, gaurkoan errezeta osasuntxua, divertigarria, familian egitekoa. Nik uste dut dena duela, errezeta honek. Osagaiak hasteko barazki lasaina denez, barazkia beharko ditugu. Guk hemen suertea handia dugu, gure mendarte baserriko Inanki intxaustik ekartzen dizkigu astelenero, eta asteazkenero barazki freskoak bere baratzatikan. Baina zuek zuen gustoko barazkiak erabili. Ni gaurkoan, tipo lazan auria, bainak, kalabazina, gureak, hemengoak, bertakoak. Nola ez, barazkien ondoren datozte beste osagaiak, bexamela, pasta, gaurko pasta oso berezia da, ez baita erositako pasta, baizik eta egindako pasta. Eta baita ere, hauek ekartzen digu gure beinatek, behi gazta zoragarri bat, honekin baingo duna da, gure azken ikutua eman gure lasainari. Errezetaren lehen pausoak izaten dira, barazkiak garbitu, sailkatu, eta guztia txikituta jarri txukun-txukun.
Ondoren, barazki guztiak erretilun edo zartagin zabal batean botako ditugu gurin pixka batekin. Eta hauek, 10-15 minutuz erregosigo ditugu zu ertainean. Adi, trukotxo bat. Barazkiak goxatzen dituguenean, puntu perfektua da orain ez dienen zanpatuta egoten, baizik eta bakuitzak bere testuraren mantentzen duenean. Momentu hau izango da, botatzen dioguenean gure bexamela. Botako dizkiogu 3 edo 4 kazokara bexamel. Eta farsa edo relleno hau egingo duguna da, ozten ipini. Aurreko egunean ere egitea posible da. Hurrengo egunean ala askoz ere erresago egingo baizagu montaia. Orain pastaren egosketarekin joango gara. Askotan galdetzen digute, Iker, zenba denbora pasta egosteko garaian? Gure kasuan, nola guk egindakoa dan eta guk ematen digun gure egosketa, gaurko lamina hauek 8 minutuz egosten ditugu, eta nola ez, ura eta gatzarekin. Pasta uretatik atera, oztu oso garrantzitsua baita, uretan oztea, bestela itxatxi egiten da. Eta orain, lasainaren montaiarekin joango gara. Hau izaten da, famili giroan gehien gustatzen den partea. Denak parte hartzeko inungo arazorik ez bai dago pauso honetan. Ez dago xurik, ez dago labanarik, beraz, txeko txikienak ere egin dezake parte hau. Orduan hasten gara, lehenik gure erretiluan guk gaurkoan kristalezko bat hartu dugu, eta bertan iken dituguna da, pare bat goilaraka da tomate, etxeko tomatea jarri. Bentsa aigera, gure lasaina zoragarri hau egiten, ikusten dezute egindako barazki krema eta bexamelaren krema hori egin detela mangatxo baten jarri. Jendek oso, ostra, soi bai ideia ona. Horretarako egiten dugu, jendeak ideiak eukitzeko zuen etxetan, eta baita ere, olako platera prestatzen dituzuenean, erresago izateko eta pereza gutxiago eukitzeko. Beraz, ikusten dezute horrela ongi zabaltzen dugula gure bexamela, eta gaina txukunago. Orduan juten ja, kapaz kapa, gure lasaina dena osatu arte, eta guk ematen diogu nahi dugun neurria. Hortu dugunean gure lasaina, gure neurri perfektuan edukitzea, egingo duguna da, bexamel fin horrekin dena estali egingo dugu. Hola, dena txukun, dena estali. Azkin ikutua aiatu da, eta horretarako nola ez. Esan bezala, gaztai zoragarri bat goierrikoa, beinat, teieria gaztaiak mutilloan. Zoragarria, egi da, olako lana egin ondoren hartu eta gazta kaskarra bota ezkeo, nik uste dut, pena dala, sukaldean egindako ordu guztiak eta saiakera guztia, horri ez, amaiera borobil bat ematea. Beraz, gaztai hartu, birrindu, gustora, zuen gustora, ni normalean, gaztaiarekin, tope. Azkenei asko gustantzate, goran egiten duen geruza hori, bai kolore aldetik, eta bai usai eta zapore aldetik. Beraz, lasaina bukatuta, baino lehenik labera sartuko dugu. Eta listo, bukatu dugu. Gaurko lasaina ez da ohikoa izan, ez da betiko altura duen mazakote, betiko karratu hori, baizik eta egin dugu lasaina harin bat, goxoa eta osasuntsu bat. Eta badakizute, nun gauden, behasainen kaxolan. Agur! Aupa Iker Markinez jauna, oidegoi itxura lasaina horregi beti esatekena sasoikua, fundamentuakin eta elikatzeko moukua. Besarkada bat eta horrela jarraitu, eta guk hemen saiatuko bai jarraitzen, alde undana. Muxu bat, bueno, gurean jarraitzeko, hemen txe, dakau, arroza, puntxua, baina, pixka gehiago gehatzen zailo, Arroza txuiak, 20 minutu tardatzen dut normalean, egosten, arroza normala behin bada. Basmatilia janean luzetxoak askarro egiten dira, baina hau basatiak 25 minutu biharko ditu. Zeitea, lertzen astea. Lertzen astea nian, ja orduan, ja pasatuko dugu, iragatziko dugu, eta utziko dugu ostutzen, gero entxaladai gehitzeko. Jarraitu behar dugu gauzak egiten. Hemen adibidez, behitu, gero feta emulsio horieteko, nik ingo jatenaek, hemen dikan baratzuri ale batzuk, konfitatu ingo izki pixka, eta hola konfitatu eta beste ikutu bat eukiko je, eta ez da hain pikante hongo gaina. Eta gero ez du hainbeste errepikatuko. Eta egungo izenek ospinetakoa prestatzen. Pikatzen laman nahiko ondo ibiliek eta hortan jarraituko, bale? Hemen adibidez olibak, imaginatu hai. Iten dekenaek, erditika moztu, luxiaska jarri, eta hola, holako xiak moztu, bale? Eta belta bota.
gero, kaparrakin berdin jaiten dek, kaparrakin, eta gero ja limoio eta oregano eta botako jo, bale? Oso ondo. Venga, hori kontu, eta esan dakoa, ni batzu ja konfitatzen jarriko dit. Hemen txe, kasula txiki batian, bale? Eta mingainai jarraitu bertxo ematen, Bai. Bale. Bueno, Joel, hor danetik gertatuko ditzetu, no? Batzuk nahi giela hiru argi eta pixkat eszenarioa argitu, baina beste batzuk, leheno esan deken bezala, espaziontzi bat eskatze genian, o ze izan degola bere zilen eskatu jena? Bueno, betu, espaziontziana ingenin. Egileek, osea, ez inventau, vale. Hori goen dela nik usteaz 6-8 bat urte ingenin. Vale, zenek eskatu zilen, esatia Izalek. animaziok, vale. Eta, izan nuan justo pabelloitan gira bat ingenin, Within Center, Palau San Jordi, bueno, olako Espainiko, recinto handi batzutan, da, bueno, zanuan gauza raro bat, porque diseinatu benin trusadia struktura semizirkular batzuk bezala ingen iskin, da hilo eta jetxiteituan, da pantaiak, hori, hiru pantaia jarri geniskin, hola izango baldin bauan... Osea, itxituta izango bezala. Vale, okertuta pixkat. Okertuta, bai. Eta, bueno, gero estenografia bezala karro batzuk ingen iskin, manduak izango baldin bazian bezala, da, bueno, burujun ikarri bat izan duan, da ingenin, da, bueno, arkiatea guan, da, hoxe. Bai. Eta normalian ze gustatzen zeziko, lako enronkak esatekena hau eskautu ziategi, zuaitz bat izan biharrik estena joak, o espaziontzi bat, o itxas barrua, olakotan gehiago gustatzea, gehiago murgiltzea izen, edo nahi gauza simple bat eskatzen nian da nahikoa. Ni berez nahi gauza simplea, porque azkenian bestiakin bukara iketzio. Ja, bukara iketzio. Ez, azteaiz, eta konturatzea izenago... Zema bere denbora berdek adibizolako tinglau bat iteko nahiko exigentia egenian. Betu, adibidez, azkenengua hola hundi jain genuna lehen urteko, bueno, aurten ETS-en kontzertua izan zen txakoa, bekekua. Jode, kriston tinglauan, no? Bai, eta urte bete inguru egon ginean. Urte bete, kudeatzen, Bai, gutxi gora era, bai. Eta urte bete hortan, zema mareatzei, zema eta aurrea atzea, bestea, kontzertuan estena martxan jarri, ja, gio zeiten dezu, ere bai, proba bat pentsatzea diten dezuela, ja, taldiakin estena tokian da dana, ez da? Bai, hori, ite ginen gutxi gora era, hilabetero, bueno, hasieran hilabetero, bilera bat danok arlo guztako... Bai, teknikari, teknikariak eta bai, behaiekin, zen nahi zuen da tal, haber danak gure lanakin nola gindoa zen, da, bueno, gero ja data urbiltzen zegoen bezala, ja astero egiten hasi ginean, da, eta hoxe, geho beken egon ginean ensaio batzuk iten, lehenuo errenteko leku honan egon ginean ensaio musikal batzuk iten, eta gero ja... Zenek esateik hor, ja, venga, honeaino, honekin itxin berdi hau. Zeatik horre bai, ni pentsatzeat, presupuesto batzun barruan ingo zuela lana, aurrak agoten alzeat ere bai, a ber, zuek irrikitan gauza gehiago eta zean, baina gero bai gauza bere lana segatek eta... A ber, presupuestoak azkenian pixkat gure lan hontan oso gainetik bezala zegoe, porque implikazio maila oso ondia izatea gure partetik normalean. Odan, behin presupuestotik pasatzen zelaren normalian lanian zeitezu, porque... Ja, ondo nahekelako gutxi eta ondo nahekelako bukatu, ez da? Bai, así que... Vale. Eta, simplenak inditukenak, zer ditukola simplenak? Zer esatei, estenatoki bat iluminatzeko eta listo? Bai, adibidez, foko batzu, igual, furgoneta baten bidaiatu berdo, adibidez, zunekin azkenengo, zunen aurtengo bira gukin ginen, Erlantz dijoa beha teknikari bezala, lagun bat, eta beti junda untza sanian da guain, eta esan zuen furgoneta baten sartu berdu, eta esan, bueno, zein godeu ba, hartuko ditugu foko batzuk eta kate batzukin txintxilika jarriko ditugu. Orduan jasotzeko orduan, oso toki txikian jasotzea, eta gero estenatokian jartzezu momentuan, emateko kriston estenatokia, ala, Bizkatoi kudeatzeko, bai, zatik angeo igual gauza gana de, baina biran ibili berbairek kudeatu, inbiarrek alde batetik beste aramateko, ez da gauza asko kontrolatu behar dituko azkenia. Eta ondo gorreta, jumerdik. Ondo gorreta, osoikan iristeko, ez da? Osoik iristeko, bai. Eta hau guztia. Bai, bota itzat danak, dana botako xiu, bai, dana botako xiu. A ber, gaur igual dana estero aliko, baina gero bezkuinetako gaur rinda geratzen baek, gaur adibidez, gaur kontxaladei botako xiu, eta bihar pastakin iten behar beste entxaladade, tak, erabilingo jau. Bai. Azkenian, okerrena izaten dugu, olako espinetakotan, batzui gordina eta olakoak botatzen baizki hau. Batzui gordina eta botatzen bai hau, hori, zapore horiek
fortetzen juteituk, eta gero errepikatitik gero, eta orduan, baina honek enkurtidua zeskak, limoia zekak, olioa zekak, oso ondo mantenduko eko. Eta az esan bernian, ik adibidez bira batean nuanian, zeua, behaiekin nua, behaien furgonetan nua, behaien etzekit taldiakin bateagoa, oire bolagoa eta elkartze zate. Biran arabera izate gori. Biran arabera. Adibidez, Mikel Izalen biran, Madriden juntatzen gaitu gaueko 12an, eta autobus batian bidaiatzea teknikari danak. Ze hila 30 teknikari gaitu goruan. Eta autobus hortan eraki pasako zu, ez da, Bueno. Danetik gotek. Horri inorrek ezin diloin. Horri inorrek ezin diloin. Martxan, da... Martxan, ez da. Oe txiki batian, da, bueno, ba, oso intentsua izaten dugu, ze. Bai, normalian, bai. Baten zurrunkak, bestian puzkerrak, bestian... Hori... Ondo. Bai. Familia bezala, ajudano. Ni ondo moldatuko nituan, horregia esan, behitu hori, abantaia segat, etxian 8 gintuala, behatzi, geho batzutan 10, nik elan laua nahi egin iten nilan loi. Askotan hori izate zeatek, launak bai. Izegin erreztasuntak loiteko, nik ez banien errez loiten jendeakin onduan, nilan loikingo bizitzan, orduan, ikasi ja, jende onduan loiten, bai. Ondo. Baina basekat, lagunen bat, okuñon batzea, argizpi batekin, da soinu txiki batekin, eta ja, orduan olako balin baiz, gaizki, ez da, furgonetan. Oso gaizki. Oso gaizki. Eta beti autobusetan edo nola kudeatzen dezu hori? Ez, hori, olako bira hundia dianean, bai autobusean jutegaz. Asko zatelako, ez da? Bai, eta gero, aparte, goizian goiz ja urrengo eguneko kontzertuan egon bergea, orduan, denbora aldetikan iristeko modu bakarra olaxe da. Eta autobusan lo, edo iguale bai hostalito bat hartzen dezue, o no aitea juteko, o segun, o normalen autobusen iten dalo? Autobusean, eta gero hotel batea jutekea dutxatzea. Dutxau, eta hori bai. Baten batek hartuko izakua, losakua, eta, igual, autobusan azpilan, lo, autobusan kampuan. Estenatoki azpilan, askotan. Estenatoki azpilan, ez da. Amakak eramate ju, da, bai. Batzutan autobusian igual aire akondizionauak gino ezin loin, eta amakak eramate ditugu, eta estenatoki azpilan jartzea. Antxe, arki, itzalian. Bai, seko, bai. Ondo. Bueno, hemen, ikusi ezu, batzu jaueke, zeuse goxuak, honekin ningo jaukero mulzioa, geho oli jaure bai dabeliko jau, bale? Orduan ustutzek enian, ja, gaztakin, limoiakin da anakin elkartuko jau, eta ondo berrinduko jau. Bale, arroza, listo zekau, eta ospinetakoakin horrua. Ezin hau itxastik. Osto hauek askatzen jugun hau, geho pasatzeko sartaitikan esan deun bezala. Bikukulu askat, nik usten dut batekin osto asko ateatzen badia nahikoa izango dala, Gaina nahiko osto ateatzen dira hemen, eta nik uste hauek, plantxati pasa, piperra utz pixka jarri, eta eharrak gatuko ja. Bueno, eta Joel, basekitik ume txiki bakakela, ez da? Bai, txiki. Eta bira ezin dek, irekin edaman, ez da? Oengoz ez. Oengoz ez. Nola kudeatzen dek hori, nola eramaten dek? Etxian, nola eramaten etxian, falta izera ere bai? Bueno, egitea esan beti penakin etxetik juteko, ez? Gero ikusteit, eta amakin ikusteit horrumia, eta esate, bueno... Diru erazta jun berde, txikito. Ondo elikatzeko behar, bai, ez da, tatanak. Asko jateik eta... Bai. Zema denboa zekak guantxe? Guantxe behatzila bete hemendik bi eguneta. Vale. Bai. Neria baino hilabete bat gutxi jo. Bai. Ni azarokoa zekate bai. Bitu, ni azarokoa. Ni azarokoa nago. Ire bai, segunetakoa. 14. 14, neria 85tekoa. Bueno, igual bestia hartuko ete bai, bestia. Eta batzuk gehiago jarriko ditugu. Ondo. Orduan faltan botatzea ditugu, ez da? Bai. Ikusiko, geota hunditxo itekenian, geota faltan gehiago botatzek. Geho honekin, ekarri berkoik? Geho irekin, eman berkoik, bai. Udan bai, gehoan eguan, saio izangoek. Bai. Bueno, eta nola gua horrekin? Ondo, ez da? Bai, olibar sauta eta erkaparrakin hasi gona. Bikain, nire earkin itxiak hemen. Eta hauek askatuko izkiat, gio esan dagoa plantxa pasa behar ditugu, eta gero montaia inbiar deu, eta emulsio hori prestatu. Eta bitarte ningo duna, beste reporte bat ikustea jungo gea, bale? Leku ona gozotegira jungo gea, eta leku honan dena ona. Ikusiko zuen, gaur indigo pastel bat, guazen ikastea. Kaixo Joseba, eguerdion, Jone Markaida naiz, Lekuona gozotegiko gozogilea. Eta ikusten duzu honako hau? Txoko bonboia, gure produktu berria. Nahi duzu ikusi zelan egiten dugun? Etorri Obradorera.
Beno, obradorera etorri gara gure txokobonboiak prestatzeko. Txokobonboia zer da? Txokolatezko bizkotxo bat eta barrukaldetik txokolatezko krema bat dauka. Gero, bukatzeko, kanpotik almendra txikitua dauka. Eta hemen ditugu txokobonboia prestatzeko osagaiak. Alde batetik bizkotxoa egiteko eta bestaldetik krema egiteko. Beno, elaborazioa azteko lehenengo bizkotxoa egin behar dugu. Bizkotxoa hau azteko egingo duguna da arrautsak azukrearekin nahaztu batidoran eta utziko dugu 10 minutuz ondo montatzea. Igo duenean pizka bat, aterako dugu eta irina eta kakaoa eskuz botako diogu. Eta irina eskuz zergaitik? Bizkotxoa aireztatuagoa ateratzeko. Hemen leku honan beti gure bezeroei eman nahi diogu oberena eta nobedade pilo bat ateratzen ditugu, kasi hilero. Zer pentsatu dugu txokobonboiarekin? Tradizionala den bizkotxoko pastel bat egin, baina betegarria pizka bat desberdina izatea. Horregaitik egin dugu txokolatezko krema fin hau. Krema fin hori berezia da, ez daukalako ez maizenarik, ez espesanterik, ezer. Orduan oso fina da eta txokolatearekin nahazten badugu oso testura kremotsua dauka eta oso zapore fina. Masa egin ondoren moldetan botatzen dugu. Eta segituan labera, 20 minutuz gutxi gora bera. Betegarria prestatzeko behar duguna da esnea eta esnegaina lapiko elektriko batean berotuko ditugu. Bestalde, arrautzak azukrearekin nahaztuko ditugu eta esnea eta esnegaina berotzen hasten direnean bota egingo dugu dena batera. Gero, dena botako dugu lapiko elektriko horretara eta hemen kontuz eduki behar dugu ez igotzea 82 gradutik gora. Krema prest daukagunean, zer egingo dugu? Gelatina txokolateara bota. Eta azkenik guztia nahaztuko dugu. Betegarri hori 12 orduz oskailuan utziko dugu. Txokobonboiaren ideia, lantalde guztiaren ideia izen zen. Dakizuenez, beti gaude buruari bueltak ematen eta gauza berriak ateratzen. Txokobonboia bezeroen artean arrakasta itzela eduki du, ze txokolatea beti da balore seguru bat. Azkenik, bizkotxoak hartuko ditugu, zatitu egingo ditugu eta betegarria jarriko diogu. Lekuona gozotegia Aiton Amonek ireki zuten tokatu zitzaion loteria batekin 1972 urtean. Ni Lekuonako 3. belaunaldia naiz, nire amona eta aitona hasi ziren, gero nire gurasoak eta orain ni nire amarekin jarraitzen dut. Lekuonan berezitasun pila bat ditugu. Besteak beste basordazeko arrokak, antontxuak eta famatuena gure guriño pilak. Eta amaitzeko dekorazioa falta da, almendrak txokolatearekin. Beno, Joseba, hau izen da dena, gure txokobonboia. Espero dut zure gustokoa izatea. Eta badakizu non gauden, Mungian, leku honan. Agur, hurrengora arte. Hau Paione eta hola txokobonbon. Ze itxura horrek, Ai, ama. Pasatze geganian bai hartu behar den diko horietako bat. Bueno, mila esker, ze gauza txukunak iteitu zuen, horrela jarraitu. Eta gu hemen jarraituko dugu, alde neurrian, kotxinatzen, behitu hemen nahi naiz, Letxua pregitzen, Ja. Kogo leon ozto, bueno, gertatzea, gaina xamur-xamurra gatzea, eta ikutu garra ematen dio, ikusiko zuen. Gau, azpin jarriko dugu, gainutzeko dena ganian, igo, espinetako egiten jarraitu, bertan oreganua bota behardek, eta inbiardekena bertan dek, limoian birrindura botatzen dek, eta gero erditik moztu, eta zukua ere bai bota jok, bale? Oso. Venga, hoi, ire kontu. Bale, bestalde, hauek atea, eta gainuntzeko pregitzen behar naiz. Bueno, eta Joel, adibidez, bira bat iten nahi aiz, bira amaitzen dek, eta ja, talde horrekin lana amaitu iten dek, oso saiatzen dek lotzia zerbait urrengo birako, edo adibidez, ez dakit, bukatu iten dek eta listo. Bueno, segun bira zenbat denborakoa izaten, adibidez, gaur egun talde gehienak normalean 2 urteko bira itegu gutxi gora, bera? Orduan, festivala bukatzea ditugunean,
taldiak birantzegitza aldin bau, zehaite deu, salak o antzestokiko birak edo prestatzen jarri, eta bira bukatza aldin bada, baina bira bukatzea, eta beste talde batzukin kontaktuan da jartzea, o behaiek gurekin, eta beste gauza batzuta jartzea. Hau pixkat orduan urtero, ez dakik urrengo urtean ia nun ibiliko daizen, ia futbolista bezala, ez da, kontratuak izten, da, lotzen, da, Bai, hoi da. Bai, a ber, normalian gutxi gora bera jakiteu, baina, bueno. Ja. Bueno, esan deken bezala dira junekin ba urte asko guala, o segun zenekin azkenian bakin jarraitzen dekela gutxi gora era hola izate, bai. Vale. Bueno, eta hau guztia, nola zitan lan hau egiten, adibidez? Ikasi guan, zein izan nuen ikasi guana, eta nola bukatu guan hemen? Ba, a ber, nahi musikerua izan hau bizi guztian, gitarra jotzenin, eskasti izenego talde bagen itxoran. Bai, mitikoa, gainera zaretan, bai. Eta beti musikerua, familian aitona musikua, tal, da, oso klaruna dan, hasieran soinu teknikari nahi nula izan, baina esate hon bezala, argi teknikari danak soinu teknikari frustrado gaitu. Bai, eta eskerran ere kasuan. Ondo. Eta, ba, Sarozko enpresa batekin hasi nintzen lanian oso gazte, eta pixkanaga geho nire ibilbidea egiten junitzen, hemengo talde batzukin da hasi nintzen lanian, Grises izan zen hola nire lehenengo taldea, zestu harra behaiek, jautzita haue, baina... Eta, ba, hola pixkat izena egiten hasi, eta azkenean, ba, estudioa montu ginen, ez dakituen dela 3-4 urte dagoela. Bai. Eta hor ja buru belarri jarri zinaten, da lana bildu, geratu gabe otek, o ibili berzatea azkenien urte bukaeran pixkatola, o batzui eset esaten, o nola? Ba, normalian eset esaten ota edu. Hori hona izatek. Ba, gehien bat, geana gehalako, eta ez gehalako heldu neaken dana azkenien. Gure atitan hartu ginen, da dana ondo ingo ginen, baina ezin danean, ba, ezin da, eta... Bai. Eta, ikizateken bezala, nibilia izela estatu maian ibiltzezate teknikari bezala, Sudamerikan jore bai, lanian ibiltzezate bakarrikan hemengo taldeakin, edo kanpoko taldekin eba egiten dezuelana. Ba, ez normalian hemengoak. Normalian hemengo taldeakin. Bai, talde espainolak eta euskaldunak, bai. Bai. Beino enola oferta txikin bat jau da, baina, ez zaigu gehiagin interesatzen ez, porque nahi deu soportia eman gure betiko... Ondo egin behar dana, eta... Bai, hoi da. Vale. Eta, pentsatzea, neguadek zuen urteko sasoi lasaiena, etxekia, baina horre bai antolatzen ibili berko zeate eta gauzak dondon prestatzen gero birak ondo ateatzeko, ezta? Bai, hoi da. Hasiera nola izatezan, baina ja urte batzutan... Ez da hola 6 puntu ikan. Ez da, justu kontrakoa baina. Bai, prepatzen, diseinuak egiten programatzen, azkenian denbora gehiago bezala eramateigu. Azkenian kontzertuak azte bukaretan dira. Eta platerak ateatzia, baina aurrena diseinatu inberditu, antolatu, ez da? Hoi da, bai, eta orduan ba... Fetxak lotzia eta hori danare bai erokei bat izango, ez da? Hor kontzertuak azteitu genian, mundu guztiak, ez... Une oro momentu berdina, baina udan, uda berrin, udazkena asko... Ba, solape asko, eta orduan, ba, ite duna, laguna edade ditu, eta libre ala, o kurrituko aldia kontzertua gota, da, hola... Osa, bazkakor jendia subkontratatxuak bezala, gauza horiek lotzeko, ez da? Bai, kolegak. Bai, igual Galizian dago bat, eta justu Galizian berdezu, eta deitze jozu, eta libre ala, o behaiek Euskadin da gaenean da zu hemen, da... Ba, hola segitzea. Bale, osa, behaiek lan berdinaz eskatek, eta lanak banatu ititu zuen. Hori da, bai, gutxi horara, bai. Bai. Bueno, ikusi zue, kukuluak hor gainean eozer jartzeko, galuze pixkat, guain hau dana botako jo, baina eozer gauza jarrita hor gainean, txak, ezin hobe. Eta hemen dazka osagai guztik, inbiar deuna da, arroza bota, bale, babarrunak ebai bota, eta ikor, ja, birrindura, dana dakakor barruan, ez da? Bai. Bale, gauza tingo zio gorri. Limoiatik gehiago nahi deken, edo? Ez, ondo ziok, ezin hobe, eta behituzak, erdik hau, nik erabilikoit, bestiteko. Hemen ingoekena de guain, olio txorro eta ehar bat, bizak, bildurri gabe. Txaka, txaka jo, vale. Eta horre ingo jokena de guain, tapa jarri, eta meneito, vale. Astindu ondo, eta ligatu inberdek. Eta behin ligatutak akenian, botatzek bertara, eta dena naztuzten dut, vale. Eta nik bestalde ingotena da, emultzilua. Emultzilua iteko, dagat hemen, ontzila, limoi hau, ikerdila erabiliek, ni beste erdila erabilikoit, vale? Eta hemen ingo jaunadek.
bota. Olioak, batzu jakin erreta. Vale, dena barruan. Feta, gazta botako deu. Aide, gehitxura hartzen, ez da? Bai. Ondo. Koptelak ite aldituketa. Utsi. Furgoneta hortan, autobus hortan ez aldezu koptelik, gara gardu eta benga. Bai. Kamerinoan zorratzeana. Kamerinoan zorratzean, ez da? Ondo. Bai. Hemen hartuko jatau, eta honeire bai botako zio birrindura pixkat, eta zukua, limoi erdilana. Eta gero ingo deuna da, dena birrindu, eta ikusiko dugu berdeun olio pixka gehiago, baina ni uste hor feta eta olio horrekin ja bikain gatuko gela. Horrezeka kriston itxura, kristona, guain botasakorrea, dana ez egin, baina erdila hola bai, Vale. Bai, xosito ez gaituk ibiliko, ez da, Joel? Ez. Xosito ez gaituk ibiliko, hartzitu gero, bi palatxo, raka, eta dena ondo irabian, dena ondo nazten dek, bale? Eta nik hemen esan dakua. Zukua bota, birringailua sartu, eta listo. Bueno, eta Joel, ze gustan zeik egin aire lanetik adibidez. Sormen puntu hori deitzeienean, holtza hori kudeatu, ire irudimentziotako beste, nolaek, programa hortan ibili eta hoi dena ire lekuan, ogeoia bira hasi eta alde batetik bestea ibili eta hor gozatzen de gehiena. Egia esan, nahi berez gehiena, irudimentziotako programakin nire kobazuluan sartu, lasai egon, musika jarri eta diseinatzen egotia. Bai, kreatibidade hori pixka dateatzen ibilita. Bestia gehiago lana ja, jun, da... Bai, eta lagun artian egon. Ja, lagun artian egon, da... Hori ere artiziok, baina... Ondo. Bai. Bueno, honi olio pixka gehiago bota bertziote, bai, txorrota erro gainean. Venga. Eta, jute da izenian idabidez, jute iztalde guztiakin, teknikari bezala, ibakarrikua ire arluakin. Bat zoazte, azkenean laguntzaile bakak, edo segun zetin glaudeken bat, bi, oiru jute zate. Hori, biran arabera izatek. Bira txiki bat izan ezko normalian bagarrikan. Eta bira hundi showa danean, laguntzaileakin. Bai. Bueno, nik hau, listo sekat. Itxure garra sekak. Hori ere, hola xe jateko mukoan zeg hori ere. Earra indio. Vale, hori inbertitena de guain hemen bolkete. Hau izango zan hola entxaladear bat, lau egos lagunentzako, hemen palatxo bat. Vale, hau xebea. Eta guen hemen dena jarriko jau. Eta, oporrak, itzein ez oporretaz, noiz du gazela eskiko oporrak hartzia, noiz dek sasoia esatekena, venga, banitxiak, laguna izatekoela. 10 egun ez diazu ikusiko, gutxin, 15 egun, normalen oporra kontzertuen arabera. Ja. Neskagin itzein, da, astontan nun tokatzea Kadiz, venga, guazen Kadizea azte bete, eta... Ja. Lan pizkatin da, aprobetxatu aldeberia, no? Bai. Gaina bentsatu hola bidaia patutakak, ez da? Bueno, más o menos, bai. Más o menos. Vale. Bai, azkenengo urtetan saiatzea pixkat, ja ez izaten hola, baina zaila, udaran batez ez zaila. Eta bestela burrita. Honek itxure garra hartuik. Eta bueno, denboa libria, basik zauztarra izela, asko itzalden bizia izela, eta denboa ze hartzen dek ondartza tortzeko zautzaldea, familiekin, edo... Nunga ez dateko perretxiko bila guta izan mendira, oseitek? Korrika itek? Bai, mendin korrika, zestuan bizita, hoxe, erlo mahalian bizinau, eta... Paraje harrian bizia, bai. Aldanean, antxo juta gora. Eta gero umia gineon. Umiakin egon, goxatu... Bai, umia irea gutziz, zauz kondartza, eta... Ondo, amunan atakarriko jok, ez da, Bai. Eta hoxe, bai. Zer asko joa, Kirola, oro. Kirola, pixkat, ale. Horrek, horfutza moitu eta goxatu eta... Bai. Babeiza, kirola indageoko zen txalada prestatu jun, Hau, 2 launen artian jateko, 4 eta 5 bai, Bakarra, plater bakarra bilin bada, 3 artian bai, ez da, Jango ju. Jango genian, bai. Han, menditik etorrita geho korrika, seguru bai, Bueno, launak, hemen txedakau, gaurko eundoko entxaladin deuna, arrozakin, baitare babarrunakin, kukuluekin, eta beste hainba gauzekin. Mil esker horretatik, eta hiri, holtzanak loratzeagatik. Eskerrik asko. Agur lagunak.